Gidatzen guzenien, atentzin hori bikoiztu, irokoiztu edo hainditu eta gainditu inbide ze gidarizek ardure handizedako trafiko maile. Interesante iruditu jast, pertsonakaz edo urten dauen deklarazioakaz, benetan bakizu edo alzu imagine zer pasaten dauen pertsonak, bizitzen dauenak, istripu bet. Gaurkoe uste izan dela erabilgarri ze zegoeran apurtzu bez kontzientzia zen zara. Azkenien ikusten duzu gauza horiek gertatzen diela, realak diela. Nadie cree que va a tener un accidente, pero tenemos que tener muy presentes que nos puede pasar a todos. Oso ideia hona izan da zegoelan akzidente bat dauenien era guztizik hartuz ikusi, polizia hitzen dauena eta bebai akzidente izan dauena. Batez ere esperientzia personala kontatien euretzat, nik pentsatzen dut haientzako garrantzitsua dela. Badakizu zeintzuk diren trafiko istripu gehienen atzean dauden kausak? Droga. Bai, oso ondo. Niri benetan ideia ona iruditu ze itzen dauena da jentigaz hitz egin bezala, itzen dago galdera bat eta gero erantzun berak bai. Berak itzen dago konparazio bat, bera aldala kanbize eta horretarako dela eta zu ezin zule eta benetan haulan da, ze bizitze bat da eta istripu bat badako zuen ja ezin zu ezer kanbize. Ze zu zauzenin etzin edo telebista ikusten zunin, ez zu imaginaten zuri alda pasa hori. Baina azkenien gauza horiek gertatzen die. Orduan hori ikustie, bani pentsatzen dut garrantzitsua dela haientzako. Ze gertatu alzaigu, guzti hori. Nire ama oso larri egon zen Gilzorian. Oso ideia ona izan da zeholan akzidente bat dauenien era guztizik hartuz ikusi, polizia hitzen dauena eta bebai akzidente izan dauena. Batez ere esperientzia personala kontatien euretzat, nik pentsatzen dut haientzako garrantzitsua dela. Argi dago ez berak ez nik, ez kamilariak ez genuela istripu hura gertatzean egin izan, despiste bat izan zen, baina despisteak errepidean oso garesti ordaintzen dira. Gero ezin duzu atzera egin eta gauzak beste modu batera egin da dagoena eta kitxo.